lehen urtean biroriko ukinitun, denboraldia guztiz baldintzatu zidatenak, eta aurtengo helburua harri dauket karrerak lehiatzea izango zala, modu erregular batean eta ahalik eta hobekien taldeai laguntza. Niretzat urtea oso garrantzitsua da eta helburua sentsazioak berreskuratzea da. Urte hasieratik bukaerara karrerak irabazteko aukerak egotea gustatuko litzaidake. Horrela aukera onak izango ditudalakoan nago. Aurtengo helburu nagusia, atzerriko lasterketetan eta Gipuzkoako 3 Espainiako kopatan ondo ibiltza izango da, eta ahalik eta hoberen entrauko deu hori lortu ahal izateko. Aurten niretzako oso urte interesgarria da. Azkenean Espainiako kopa ondo egitea espero dut, eta gogo askokin nago, espero dut talde berria ematen duten aukerak ondo aprobetxatzea. Denboraldia hasteko gogokin nago, printzipioz egutegi aldetik iazkoaren antzekoa izango da, eta neguko txokolanak ja eginak daudenez, ikusiko da orain zer moduz hasten garen denboraldi berri hau.